Aurkeztuko dugu ekainaren 13an hementxe Iruñan bertan egingo dugun Euskaltzaleen martxa, hain zuzen ere hementxe Gazteluko plaza honetan bukatuko dena. Zertara dator Euskaltzaleen martxa hau? Aspalditik gabiltza Euskal Herri osoko euskaltzaleak esaten euskaraz bizi nahi dugula, euskaraz bizi nahi dute aldarrikatzen, baina bada garaia norbanakoaren erabakiaz eta borondateaz gaindi, baldintza errealak sortzeko euskaraz bizi gaitezen. Eta horrek esan nahi du sortu behar direla baldintza materialak, baldintza politikoak, esan nahi du euskarak ofiziala izan behar duela Euskal Herri guztian, esan nahi du hizkuntza politiketan jauzi bat eman behar dela, eta esan nahi du honen guztiaren bideratzaile euskaltzaleen mugimendu indartsu bat oso garrantzitsua dela. Eta horregatik hemendik Iruñeko Gazteluko plaza honetatik jakina Iruñeko euskaltzale guztiak, Iruñerrikoak, baina guztiz eta erabat Euskal Herri osoko euskaltzaleak ekainaren 13an hementxe Iruñeko Gaztelu plaza honetan izatera gonbidatzen ditugu.